Ekainaren hogeta marrean irurogei mila lagun espero dira Bilbon, Red Bull, Cliff Diving jauzitsa balketan. Hori dela ta Euskotrenek ekainaren 30ean Bilboko tranbiaren zirkulazioa indartu ingo du eta horrela larun batean tranbiaren zirkulazioa indartu ingo da Atxuri eta Lakasi artean zerbitzuak 10 minuturo eskainiz eguneko satirik handienean zehar. Gainerako zerbitzuek larun batetako ohiko ordutegia mantenduko dute. Atxuri lakasigia 7 terdietatik behatzi terdietara tranbiak 10 minuturo irtengo dira Lakasi Atxurin 7 eta hogeita batetik 9ak eta 11ak arte tranbiak 10 minuturo irtengo dira. Bilboko tranbian bidaiariak sartzeko prozedura errazteko euskotrenek ordainketa sistemarekin barik bat mugi txartela gerabiltzea gomendatzen du. Informazio gehiago behar duten erabiltzaiek euskotreneko bederatzi lau lau iru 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 telefonoa erabili dezakete edo euskotren.eus edo euskotreneko app ofiziala.